ze karrera gaurkoa, beste erakustaldi bat zurea, gaur ez duzu fruturik hartu, baina hasiera bikaina, 9 egun hain berezi hauei. Bai, orain forma honan nago, eta orain bidasoa baino lehenagoko egunotan saiatu gara. Jolasen ibili gara, eta atera, baina disfrutatu dugu eguna. Abisua da, hurrengo astean ere jolasen ikusiko zaitugula. Ikusiko da, ez aber nola jaten den karrera, taldeak zer eskatzen duen, baina albada saiatuko gara. Larraitzeko bigarren igoeran oso sendo ikusi zaitugu, gero tropelak abiadura handia jarri bar izan du, baina denek bazekiten abiadura handia jarri ez bazuten, zu harrapatzea zinezkoa zela. Azkenean bakarrik joatea tropel baten kontra oso zaila da, saiatu naiz, eta hori, larraitzeaino aiatu naiz gaintzako igoera horretara, baina behiten ja harrapatu joate. 3. postua taldearen txatu gorekin, hori ere albiste hona da. Bai, oso ona, azkenan Hugo oso forma honean dago, eta 3. egitea beti da seinale ona. Zorionak. Mila esker.